15. mendetik 18. 250 emakume hil zituzten krudelkeriaz, sorginkeria leporatuta. Empoderarte emakume artisten elkarteak hilketa horiei buruz hausnartzen duen erakusketa bat aurkeztu du Donostiako Okendo Kulturetxean. Bai Euskal Herri mailan eta leku guztietan zoritxarrez, herri bat, kultura bat suntsitu nahi denean emakumea zigortu egiten da. Zergatik, emakumea transmisorea delako, bai hizkuntza, bai kultura, bai ohiturak eta bar. Orduan, emakumeari egurra. 54 emakume artistaren obrak biltzen ditu Sorginak izeneko erakusketa honek. Arte plastikoen eta ikusentzunezko arteen hainbat diziplina erabili dituzte beren obren bitartez. Milaka emakume jazarri, torturatu eta hil izana salatzeko eta horri buruz hausnartzeko baliatu nahi izan dute erakusketa.